Ez, hau ez da Jiskot. Gabon familia eta udaleku zaleok. Hemen gaude Arantzan. Gazte egonaldiak 2015. Aurreko urteetan bezala aterpe egoitzatzat hartuta, ondo pasatzera 3 astetan. Ikusi nahi dozu esalan joan dan lehenengo eguna? Hona irudiak. Gauean, Arantza Euskal Herrian egonik, Euskal Herrian oso famatu egiten nahi den jolasera ibiliga jokatu dugu. Arantza, resist. Konexio, zuzeneko konexioa egingo dugu. Irati, zer moduz doa jolasa? Orain, jendea! Arre, torri! Enzo! Zer konguno! Eutsi gogorre! Ez zete eraman! Ea! Zeru! Bihotzu barruti! Ondo! Gogorra eutsi, Oso ondo! Eta gaurkoa laburra izan bada ere, horrek ez du esan nahi, hurrengo egunetan luzeagoa ez denik izango. Oraindik gauza asko geratzen zaizkigu egiteko Arantzan. Gure berri izango duzue. Gabon familia eta udaleku zaleok. Gaiztoak izan, bihar arte.